Llega el otoño y desde los bosques más frondosos, Telepizza te trae una selección de las mejores setas en la nueva Telepizza de temporada. Telepizza, el secreto está en la masa. Sentsazioi, ba, sentsazio gelditzen gazta, bataldi giru puntu merezizan bala. Ze, batez be balorazioi aukerak euki gendun pio bat, lehenengo zatizan eta bai, bigarren zatizan be bai. Eta ni pentsatzen dut, ba, bueno, nire sentsazioi partidua matxute gerora, ba, iru punto, bueno, bi punto laro bola. Bai, azken finin, ba, momento puntual batzuk batxik, ba, gizi esan, ba, nitzako gora bombiko gineke, atzo partidure bai adierazgarrixe, eta dataldi dinamiki oso nara, bat ez betxin, pila bat aukerak hau, eta gola aukera asko sortute, baina, bueno, atzalin ez dugula iru puntuk lortzen, zentzazine bizkata amorrune, hoxe ez, taldi ondo ikusten dut, baina baina morro emoten dago, hoxe, ba, iru puntu ez dozule lortzen. Bai, sentzazio hori oso garantitxure, bai, ez? Azken finine, pioa partidu gabiz beti atzetik, eta beti remolkin. Ordune oso garantitxure, bai, irabazten aztiz. Ze azken finine, gu irabazten azten baga, tranquil gabe, bai, eta batez betxin baki hau espazizu sortuko hori zena, aukerak eukiko gara guena, eta ja kontrazioak guen etorri berdela, orduan, ba, gauri be bai atik askoz gehiagoa ezabaltzezku, eta ba, garantzize momentzau bat ez be, ba, irabazten hasti juti. Ba, ondo, guztua. Bueno, hone, ba, gizu partido trampak izaten di, normalin, Balentzik eukitzen daue, ez da egizan aia betxen, eta batu, ba, entera baik, bat eta utze galtzen azten ga. Eta bueno, ba, bigarren zati izan egon zin bai, 10 minutu edo bai, Balentzik ba, izkunela pare bat kontra, eta, bueno, geupeku genduen aukerak, eh? Baina azken finin, eusera, ba, jaten gantzut pare bat bidar, eta golak isalik, eh? Orduan, ba, bizkatetxeko partiduk, bai eukitzen dugu kinjarra, baina peligruk jasaten dugatzen.